eta gustatzen zitzaidan poesiak idaztea, irakaslei hori ematea, pelota nintzen. Ni bullyinga jasan dut, bai. Etorri nintzen New Yorketikan, imigrantea edo desberdina nintzen, eta nintzen New Yorketikan Elizondora, herri arras txiki batera. Jende arras ona zen, baino bizitu nuen bullyinga arras bortitza. Niri egon zidatenean institutoko lehenengo mailara, ikusi nuen bullying psikologikoa egiten zidatela. Goi mailako gaitasunak daukat, eta gelako txikiena naiz, kurtso bat aurreratuta nago. Jendea nola goitik begiratzen dit, nola nik inferioreagoa naizela. Psikologikoa dela esango nuke. Agian pixka liberadore ere da momentu enten eretzako hau esatea, 11 urtetatik 13 urte bitartean eskolara jutea amez gaizto bat bezala izan zala niretzako. Bullyinga ekidin egin behar da, saiestu egin behar da, orduan indar handiak jarri behar ditugu eskolan olako kasuak detektatzen lehendabiziko faseetan. Eskolatik ez banitan ateratzen korrika etxea juteko, harrapatze bat zaten bai burla eta bai jo eta bai dena. Eta gero baitaren moratoiak ebanezkan, baino etxea iristen nintzen odoletan. Berez, bullying deitzeko beti 3 ezaugarri bete behar ditula. Lehenengoa da, desoreka badagola boterean jazartzaile edo erasotzaile eta biktimaren artean. Ikuste izuenian oso debila zehala. Pertsona bat jo edo eta insultatu eta horrelako gauzak. Jazartzaileak edo erasotzaileak behar du taldearen barruan bere estatus edo botere hori mantendu edo hortik dijoa pixka bat. Ite duena da talde bat sortu eta zure kontra jun motiboi gabe. Bigarna kontestu eskolaran eman behar dula. Eskolan enu ju nahi, eskolatik atera bazkaldu eta eskolan sartzeko ordua izan eta etxean egon bildurragatik ze talden juntatze zian. Eta 3. da denboran mantendu izan behar dula. Eraso bat edo abuso bat izan daiteke, momentu puntual batean, persona bat iraintzea, edo zein modutan. Baina bullying da, azken finean da, abuso hori, baina denbora luze batean gertatzen danean. Jasan egin dut bullying psikologikoa eta bullying fisikoa. Baina nire ustez azkenean psikologikoa da bullyinga. Ez du inporta fisikoa baldin baden azkenean zure burmuina afektatzen du. Ez naiz inoiz sentitu irrudun, beti saiatu naiz defenditzen eta horrela saiatzen naiz beti. Defenditzen eta gora. Azkenean biak sentitu izan dut, errudun eta biktima. Zetaz, beti pentsatzen nuen zerbait aldatzen nuela nire situazioan. Saiatu nintzen konfrontatzen, beldurri gabe, baina ere bai beldur fisikoarekin. Sentitzen nintzen errudun, directamente, porque uste nun zeo zetxarra iniela nik eta ez diatela ezer esaten, porque askotan esan izan diet, abertzen diete leheno, eta inoz ez diate ezer txarrik esan. Gaur egun, hainbeste arazo ditut bullyingaren gatik, eta hori aldatzen ari naiz pixkanaka, baina oraindik hor dago. Adibidez, beti makur egoten naiz, ez? Txikitzen naiz. Eta nire bizkarra sufritzen ari da, ez? Eta hori da, zetaz, biktima nintzen, baina ez dut biktima mentalitatea izan nahi ere, ez? Entonces, biak sentitu izan dut, eta azkenean onak ez dira, hori bai ala bai. Klasea bukatu egin zen, eta ni beti nintzen azkeneko atratzea. Arras kreatiboa nintzen, eta konstatzen zitzaidan, klasean amaitzen zelaik mundu guztia ja zegon pres, eta atratzen ziren, eta ni pixkanaka biltzen nituen ere gauzak. Eta mutiko bat, eta bere bi segurata, bertze bi mutiko, baino arras handiagokoak, sartu ziren klasean, eta ezakit zer egin behar zidaten, ez da pentsatu egin nahi. Jo, edo gure klaseko armarioan sartu, ezakit, neska bat etorri zen eta salbatu egin zidan. Bera, además, gero egin dugu solas honi buruz, eta bera ezakien zerbait gertatu behar zen, bera bakarrikan etorri zen nire eske.
Nik bullyinga jasaten hasi nintzanen isili mantentzen nun, gehien mazan ez arazotan esartzeko bullying ez zeaten nahi, porque gero bakizu nola astedian, eres un txibato, ja bullyinga gehiago jutea, eta azkenian zu naizuna da isildu, japaken usteko eta ja directamente azteko, baina eske gauza izan zen ez alaztu inoiz. Etxen enun ez erresa nahi, ez preokupatzeko eta azkenean hankan isartu nun. Porque gehioa juntzan, eta orduan ja amak esan ziten abertze pasatzezan, eta ja esan berri zanion, porque ja eske barrunekan mierda guzti hau, ja askatu inbernun. Beti pentsatzen dugu, nire seme alaba jasango balu, seguro kontatuko lirakela. Mito bada, askotan ez dute kontatzen, askotan daukatelako lotxa sentimendu handia eta baita ere kulpa. Eta hor nasketa handi bat egiten da, eta orduan ez dute kontatzen. Kulpable edo errudun sentitzen dira, gertatzen dizaien horrena. Ez dut inoiz esan inori, ez dut uste garrantzi askoan daukala. Zergatik, ez dauka garrantzi asko? Ez dakit, baina horrela pentsatzen dut. Azkenean itezuna da normalizatu eta hori ezina normalizatu inoiz. Bullyinga ez nuen ezkutatu ez, baina nire ama eta nire aita pentsatzen dute baietz. A ber, zoritxarrez oraindikan ikasleek ez dute salatzen. Ez dute salatzen, ez dialako ausartzen, beti beldurra izaten dute. Nire ama eta nire aita bazekiten, fisikoa zen, batzutan jotzen zidaten edo akorra laban. Laguntza eskatu eta jende askok azkenen bakarrikan utzi ziten. Jendea konturatzen zen baina inorez, zegoen ez egiten. Aprobetxatu zesan nahiko nuke ze garrantzitsua dan etxetako hezkuntza, ez? Eta konfidantza batez ere ez da gure seme alabak. Hoi da gauza bat bai eskolak eta bai etxian esan berdana. Isiltza batzea oso txarra da. Ni nire amari esaten nion zer gertatzen ari zen, eta nire aitari ere bai, eta arras ohioa zen, zetaz beti neukan tripako minak, psikosomatikoak, baina min kristoinak beti goitika, eta ez nuen, eskolara ez nuen nahigan. Esango nuke gurasoen erreakzioa konturatzen dianean olako arazo badagoela edo normalean izaten dela harridurakoa. Bullying hori eragin egiten duten gurasoak gelditzen dira lur jota, ez dutelako espero beraien seme alabek olako zerbait egitea. Eta bigarna izaten da asarrea. Orduan asarrea, ez? Zuk ikusten baldin badezu gehien maite duzun pertsona izaten dela semea edo alaba. Sufritzen, nolabait haserre izugarria sentitu dezakezu. Eta baita sufritu egiten dutenak, ez? Karo, azken finean zure seme alaba da eta asko sufritzen duzu. Nola kudeatu egoera delikatu horiek, haserrea emozio, nagusia izan da edo, kontu zibili berriala. Askotan agian gure reakzio izaten da eskolara jun eta, zuzenean zuzendariarekin hitz egin, bilerak eta bar. Amak itzentzun eskolan zuzendariakin eta denakin, eta irakasle batzuk intzuena da bestalda behiratu, baina beste batzuk oitako jendeai firme jarri esaten, hoi ezin dela permititu eskola baten eta eskolatik kanpo ez da. Beti esaten zidaten klasekideak euskaraz gaizki egiten nuela, irakasleak ere bai, euskara gaizki egiten nuela, euskara pobrea eta txarra neukala. Eta bakizu zer, igual bai, baino askoz hobeagokoa izanen zen, hitz positiboak aitzen baldin manuen. Zetaz, nintzen pertsona bat, bortz urtekin, 4 hizkuntza egiten dituena. Normala da, nire euskara ez izatea hain bikaina eta ergatiboa gaizkira biltzea. Kontuan hartu behar dugu, egoera oso delikatua direla, eta agian segun eta nola egiten ditugun gauzak, umearen kalterako izan daitekela. Eta irakasle bat hau entzuten baldin bada, zuzara pertsona aldatu egin beharra duena, edo psikologoat gamarra da, baino akosadoreei, hoiei laguntza behar dute, ez biktima. Noski esku hartze bat egon behar dula familialdetik, noski. Familialdetik eta gizartaletik. Eskola da azken finean laguntza bat, baino gurasoek dute garrantzi asko handiagoa, ume txikiak, txikitatik, hasi eta ezi egin behar dituztelako, eta ondo erakutsi. Empatia izan, olako gauzak, gurasoen ardura da, eta gero noski eskolak lagundu egingo du. Nola egin izan behar oso delikatuak eta kontuan hartu sufritzen nahi dena umea edo nerabea dela. Bullyingaren biktima bati nire ustez laguntzen da bullying egiten duen pertsonai irakasten hori ez dela egin behar. Zetaz, zu biktima baldin bazara, zure errua ez da
guk ikusten duenari, irakasleei, hoiek dire zerbait egin beharra duten nahi. Badaude pertsonak zuri lagunduko izutenak. Orduan, eskatu laguntza alde batetik eta bestetik. Ikusi etenian pertsona be aldatu ala eta hobe aldatu ala, pues bai barkatuetela. Eta gaur egun oso ondo ematen ez bai egin.